Iepa lagunak, gaurkoan Eurobelo lehenarekin batera gogora ekarriko dizuegu Atlantiko aldera, geure Kantauri aldera garamatzan horretan segituko dugu aurrera, eta zer esan, Irurtzun aldea atzean utzitan, pixkanaka imotz Basaurua eta bagoaz pixkanaka Malerreka eta Bidasoa aldera. Edozein kasutan gaur ikusten duzu zenolako toki ederrak ezagutuko ditugun, baita Arizti aitzindariak eta bertako jende jatorrak. Badakizue, zatozte gurekin, jarri gurpilak kasutan, eta gaur esandakoa Basaurua, goazen ba!
Gaurkoan Irurtzun aldean ekingo diogu bideari, baina argi, ez diogu eta segiko plazaolako bide berdeari. Eta oraingoan argize imotz bailaran barrena joko dugu, basaburua zeharkatu eta argi besteak beste bidasoa alderaino bidea egiteko aukera izango dugulako. Doneste bera bide hartuko dugu, baina Saldiasen egingo dugu gaur helmuga. Tartean, esandako Irurtzun, Etxaleku, Jaunsaratz, Arizi eder bat eta portu eder bat helmugara Saldiasa iritsi ahal izateko. Baina bide horretan barrena bagoa zela, aizue, pentsatu dugu, eta bertako jendearen eguneroko bizimoduan elkarren berri izateko zein izaten ote dute bidea. Ba ote dute aukerarik euren urteguna denean elkarri abestiak eskaintzeko edota zuzenan galdetuta, ba ote dute irratirik inguru honetan? Eta gaur hemen gurekin esan erraneko egunero saioan gurpilak sutaneko kidek, kaixoekin ezer moduz? Ba ondo esan beharko, bidean aurrera goaz eta ezin utxik egin geldialdia gaur esan erran irratian. Esan erran irratia 107.9 FM frekuentzian, Garazi, hemen irratia baina askoz gehiago, ezta? Bai, ikusten da irratiko estudioa hemen, baina irrati honekin batera, badau Pulunpe aldizkari ere itxeu, amesti.eus webgunea ere badu, eta hortaz aparte esango nuke, ez dakit, garbik eta lanak antena izorratzen dela antena konpontzea, bueno, bai, estudio txikiontatik asko zaragagokoa da gure proiektua. Edo zein kasutan, zerbitzu bat eskaintzen zaio, oinarrizko zerbitzu bat bailaretako bizimoduari, ezta? Tokian tokiko edabideak izateak gauza garrantzitsua da, ezta? Bai, edo behintzat hori da gure helburu, zerbitzu bat ematea, Baiara oso dispersoa eta zabala da esan erran irratik hartzen dona, 7 udalerri die, Imotz, Basaburua, Ultza, Atetz, Anue, Odieta eta Lantz. Pentsatzen dut asko izenez ezagutu ere ez dituela inen asko, orduan oso zabala da, eta nik uste gure helburu eta erronka behintzat bada, baiaren arteko harremanak, kohesioi bultzatzea, eta aldi beren beti euskera bultzatzeko ide horrekin, ez? Bai. Hoixe da pixka gure asmo, orduan, zerbitzu ematen saiatzen ga, bai. Esan erran beraz, entzuten da luze zabalean. Beste hizkuntza batean, ziur bat baina gehiago errepiden arabera antolatzen dela. Bai, eta guk ere asko erabiltzeko adibideoi. Gutxi gora bera, A15 eta N101 errepiden arteko zonalde guztia, guk esateu, Leitzaldetik eta Baztanaldetik bera gelditzen dena, eta Iruñetik gora. Orduan, bai, eskualdek, ez dakit guztire, igual hartuko ditu 40 kilometro aldez alde. Ba ez da ez edonolako lana zuek esku artean duzuena, azken aipamen bat, okerrez panaiz, webgunea ere baduzue, pentsatzen dut bertan irratiko irratsaioak nahi eran, eduki ezberdinak digitalki ikusteko, entzuteko, ikusteko aukera. Bai, amesti.eus da webgunea eta pixkat saiatzen ga,
irratiko irratsaioko sori, baina baita elkarrizketa eta kolaborazioa moztuta, gaur egun badaukegu irratsaio berri bat broma gutxi izena dona hardcore eta punk musikan ingurun hori ere igotzen dugu. Eta gero, pulunpi aldizkarik, agenda, bestelako edukik, dena hortxa, besti.eu biltzen du. Ederki, Agazi, mila esker zuen etxe ederronetan hartzagatik, gure bidarekin aurrera segituko dugu. Animo, baduzu bide luzea eta. Ondo izan. Agüita fresca para los peces, para el desierto. Atzean utzi ditugu Latasa, Eraso, Etxaleku, Iaben, Jaunsaratzen barrena ere egin dugu bidea, eta aizue, 1000 urteko ariztirik baote da inguru otan. Horren bila gabiltza eta inguruko naturgune garrantzitsuenen artean behintzat kokatuta, ageri zaigu Eurobeloren ibilbidean. Atea jotzen dabil deagurua, berak dioztela maltzurra, ordutik nire bihotza, hotza, ikusi baina zinjo zerua, tripa goiti bera nastuta, gauean biokoean sartuta, ume bat izpilu aurrean mutua, bizitza dauka itxututa, zure gezurrek diruditegia, maitasuna baztertu dut maitia, eta gauean piztuta uzten dut argia, nire ondora tortzeko ama virgina, bizitokia omendunik lurazpian, espaldi galdua dut gertatzen denaren aria, beti tinkorta zelako nere movida, ta luzaude, luzartu zara, hemen nago mundu honetan harrapatuta, ta luzaude, luzartu zara, hemen nago mundu honetan harrapatuta, rapatuta. Iepa, Txaldeon. berdin, barkatu, aizu. Uste dute bidetik atera naizela Eurobelon gabiltza, baina hemen inguruan arizti bat ikusteko omen dago, baina ez dakindik. Non gaude zehazki? Begira, hemen aritzan nun nahi, baina segurazki ikusun duzun arizti hori jaunsarazkoa izanen dela. Beraz, atzera ingo dut berriz ere. Dozein kasutan nun gaude zehaztuko bazenit? Aizarotzen. Aizarotzen, eta pentsatzen nuen bide berde hau zela, baina badirudi prestatuta dagoela, inguruko... Prestatuta badago, baina ez hori zuen saltxo horretarako. Hau da, herri arteko bidea deitzen duguna. Ez dijoa Norvegiaraino iristeko ez, baina ez. praktikoa da oso, ezta? Oso, hemen egon zintezke 1000 bete bueltaka. Baina 12 herriak ezagutuko zenituzke, Basaburuko 12ak. Goazen ikustera. Erakutsiko dizut, bai. Begira. Ez, kartelak dion bezala, Basaburuko herriak elkartzen dituen herria da. Gurea hau da, Aizarotz, hemen dugu Aizarotz, eta hemen Borobil antzeko batean daude Basaburuko 12 herriak. Eta, orain dela, ez dakit, 10 bat urte edo, udalak onetsi zuen, herriak lotzen zituen bide zarroiak, ez gurdi bideak eta pixka txukuntzea, paseatzen ibiltzeko, eta guztiak Borobilan lotzen dituen bidete izatoz. Herri batetik bestera desnibela pixka bat aldatzen da, ezta? Bai, noski. Basaburua, hitzak dion bezala, Basaburu, baso garaiak eta dituen bailara bada, eta bailara guztiak bezala, baditu Zokoko herriak, gurea, Aizarotz,
baina badia ere igoa izena duten herriak, ez igoa, goikoa, alegia. Igoa bere terraratz, batzuk oso goian, beste batzuk zokoan, eta perfilak ala adierazten du. Zer moduz bizitzarete aizarotzen, kasu honetan? Aizarotzen primeran, benetan, bai. Gaurkoa bezalako udabetean, erreka bazterreko freskuran, bikain. Eta negu gorrian ere, basoak ematen digun egur horrekin, xultan goxatuz egon gelak eta nik uste bintzat, ez dugule inungo kejari, guztua bizia. Ederki, nire bidearekin segituko dut, ezak izu ere baratzera, o... Ni oain txerria jaten eman eta baratzera nahi, bai. Osongi, guk geuk ere gure lanean segituko dugu aurrera, baina ikusten dudanez, atzera buelta egin barko dut, ezta? Bai, aritzak ikusena behituzu. Bueno. Ondo izan, aio! Ederra da bai Basaurua eta herriz herri joateko aukera oraindik ere ederragoa, denboraren makinari beste erritmo bat ezarrita. Baserri handiak, loretsuak, ibar ezberdinak eta herri interesgarriak. Zergatik ez, Jaunsara txaipatu dizuegu, baina Gartzaron, Erbiti, Orokieta, Ola, eta bai noski, aipatutako Arizti ederra izan ere, milurteko aritz bat edo beste badire inguruotan. Pentsa, zenbat eta zenbat bizipen, zenbat eta zenbat belaunaldi, eta ingurunearen aldaketa bizitako zuaitz, sendo eta jakintsuak. Non izango ote dira hauek? Taupa Xabi, zer moduz? Apa, egunon, ondo tazu. Bentxe bidean barrena. Jaunsara txatzean utzi dugu, Ariztian sartu gara, baina Arizti hau non koka genezake? Une honetan naturgune babestu batean zaude. Ultzama eta Basaburuako Ariztien naturgune babestuan. Natura 2000 sarean sartutako ingurune bat. Naturgune hau ez da bakarra inguru hauetan, eta zuen ardurapean dira gainera hainbat. Zen bailaratan kokatuta daude, aipatu inguruko bailarak? Inguruko bailara ditugu Basaburua, eta gero mendik gertu, Larraun, guk mendialdea ditzen diogun zonaldea, Araitzeko Arana ere gertuako, eta guzti horiek guk kudeatzen ditugu. Horretaz gain ere, Sakana guk zaintzen dugu. Ez da ez nola nahiko lana, edo zein kasutan. Gatozen berriz ere bueltan Arizti honetara, zeinekin topo egin genezake? Arizti honetan ze balio du ingurune honek? Arizti honetan topatuko duzun lehenengo gauza dira kriston aritzak, urte pila dituzten aritzak, eta ingurune nahiko berezia sortzen dutenez, horrek animali nahiko bereziak agertzea ere ekartzen du. Adibide bezala bi jarriko dizkizut, baso igel jauzlaria, dela anfibio nahiko berezi bat, eta Ariztietako putzuetan ugaltzen da. Eta bestalde, okilendako ere leku ezin hobea da, eta leku honetan, zonalde honetan, okil ertaina ere topatu daiteke, harribitxi, Nafarroa mailan harribitxi nahiko potentea dela. Beraz, inguruneaz gozatzeko aukera paregabea daukagu, ezta? Hala da, ingurune hontaz, txirrindulariek, ondiozalek, txorizalek, denek gozatzeko aukera dute. Edo zein kasutan, gozatu eta gozatzarekin batera zaintzea, ezta? Garrantzitsua da hori, ezta? Hori da, momentu honetan, naturgunean nahiko ondo zainduta dago, baina hori ere gure lana da, hemendik paseoak ematea eta nolabait ikustea dena martxan doala eta zainduta. Guk geuk ere badaukagu ardura horretan, ezta? Hala da, zuen lana ere bada.
Ederki, Xabi, bagoaz aurrera, aholkurik emango diguzu, bide honetan zer gozatu edo baduzu zerbait bereziki, deigarri egingo zaiguna? Batez ere zona honetan, dituzue bi monumento natural direla Kriston aritzak. Hoietako bat da Nafarroako zuhaitz zabalena, hori jartzen du, hori diote eta hori dela uste dut. Eta hor geldialdi bat egin, bi zuhaitz horietan, horiek ikusi eta gelditu rato batez ea zetxori desberdin entzuten dituzun. Ederki, Xabi, bagoaz, aruntza? Eskerrik asko. Animo ba. Ondo izan. Aio, agur! Alaxe azkenik ariztia gurutzatu eta aurrera segituko dugu pedalei gogoz emanez, izan ere ez da ez edonolako bidea aurrean duguna. Pixkanaka basaburua atzean utzi eta beste bailara batera gerturatzen hasiko baikara. Malerreka ezagun duzue? Malerreka Bidaso aldera bidean topatuko dugun toki eder eta sorgindua da. Baina, aizue, Saldias aldera iritsi ahal izateko, gaurkoan behintzat Gorostietako gaina garaitu beharko dugu. Ez da ez edonolako txampa izango, baina aizue, alaxe du bideak bere xarma eta gurpilei eman behar honetan, gaurkoan, esan da bezala bagoaz, pixkanaka, irurtzun atzean utzita, basaburua eta imotz zeharkatuta, bagoaz, Malerreka aldera.
ederki lagunak heldu da, Basaburuari agur esateko ordua, eta azenolako paraje hautatu dugun horretarako, Beitiko landako aritza. Ehunka batzuk omen ditu, akaso 1000 urte ere bai? Tira, zenbat eta zenbat garai historikoren lekuko, eta babesleku, eta geure etxeko adinekoak aitona amonak bezalaxe, zaindu beharrekoa, geure babesleku ere badelako. Tira, bagoaz Basaburuatik eta Bidasoa aldera hasiko gara gerturatzen, baina aurretik Malerreka zeharkatuko dugu. Goazen lagunak hori, datorren saioan izango da. Ongi izan.